Sarreran azpimarratu moduan triatloia izango dugu gaur berbagai, baina triatloia distantzia luzean. Geurekin gaur platoan daukagun lagunak Mikel Ugartek sekulakoa egintzuelako duela egun gutxi Mallorcan egindako Ironmanean. Ongi etorri, Mikel? Eskerrik asko. Bueno, segituan gatoz triatloi kontuekin, Mallorcako Ironmana hementxe aurrerapen bat. Mikel, hortxe, ze eroso ikusten dien, jarritxa, lasai, irudi honeik, baina, zeuek bertan egon zitzien egune horretan, zenbat esfortzu ez da, ordu askuan gainera. Bai, askotan jentik esan duen moura, Ironmanak bi parte dago, bat, egunian bertan bizitzen dena eta besti atzetik dagoen hilabetetako lana. 10 bat egun, ez da llegauko, noiz izen zen, oingo zapatuan ez, aurreko zapatuan. Zelan rekuperau zeraz, Ironman batetik rekuperatzeak itxiko ditu esfortzu horrek astarnak gorputzian? Bai, egitea esan, lehenen urrengo eguna ondo, ondiokan euforiakin eta, baina, golpia bigarren egunean etorri zen. Bai, gero esan beharra, muskularmente bastante askar rekuperau nintzela, 2 egunean nahiko ondo neguen, baina hori, 6 egun bai honez goziakin, logura askokin, barrutik erreta. Bai, izen be, kirol jarduera hori itxen zabitzen bitxartian, pulso altuan eta gainera aurreko postuetan edo postuengatik burrukan zabitzen gehiago, lehen ibili gara komentatzen gauza bada Ironman bat bukatzia, beste bat da 9. itxia 8 ordu eta pasatxuan, baina pasatxu hori be gutxi da, 8 ordu, 13 minutuak espaldi banabil, hori sekulako denboratzarra da. Eta esfortzu horretan, gorputzak asko sufriruko dau, jatekuak, eratekuak, lehen ibili gara esaten ez da, zenbat gel adibidez egun horretan? Dexente, egitea esan. Bai, argela gel modura, ez dakit guztira isa 12 hor sartuko neben, gehi edatekuak, karbohidratuakin eta beste 4, eta hori kantidade asko, eta igual da gauza bate jentiak bastante alde batean jaten dauena, baina distantzia hortan klabetako bat bai alda izan jaten dozuna. Ondo asimilatzia, ez? Eta hori, batez be ondo asimilatzia gauzea ez da jatia, ze horrek kalte ikimotzu kontrako rebotu. Atzera egiten duzu. Exactamente. Eta hori zezen behar nozun, olakotan zeitzen duzu, marka konkretu bat urtean ziar edabili eta honetxekin ondo konpontzen naiz eta ez noi aldatzera, karo, anoa postuetan zer dauen, ez da norberaren esku, eta horre dauen hartzen daue kirolarixak, eta ia tripetatik zer moduz noian, proebia aurrera doien neurixan, 8 ordu 10, esfortzu oso intensuan. Bai, egitea esan, normalian neuk behintzet marka berdinakin entrena egin dut, eta karreretan guztatxat ez probaikia gauza barrixak. Esan beharra dau, normalian begiratu egin dutela ze ongo dan, habituamentotan da, ze marka jarriko dauen, eta batzutan aukeri aukiten duzu marka horrekin entreneteko aurreko astetan, igual proba egiten duzu, baina beti da momentun bat jokatu egin duzula eta esan duzula ikusi. Da, o gel bat hartu eta arriesgau, adibidez Mallorcako karreran, habituamentotan edari espezifiko bat eguen, eta bastante azidua zan. Eta gero karreran ziar baino eta honen apur bat horrek bueltak emuten ostala, baina ze pasauko zen ez baldin maneben hartu hori. Orduan, importantzia askoakon gauzat da jatien eta batez behorik faktura oso txarra aldatzulako pasau. Esaten gabitz eta hortzen gabitz ikusten irudixak, 9. Mallorcako Ironmanean 8 ordu barkatu eta 13 minutuko denboria inja, pro kategorixan. Ez ari dezu apurtxo bat, ze esangura dauen pro kategorixa horrektan parte hartziak, ze hori apustu handi bada? Bai, pro kategorixia, Ironman azkenian enpresa bada, frankizia bat da, eta beak bere frankizian barruan dako bi kategorixan esango dena. Pro kategorixa bat, azkenian hor parte hartzeko lizentzia bat eta ordaindu bida, zertifikau bat gura zure federazioena esaten zu pro kategorixan konpetiteko nivela dakotzula. Gaitxasuna dauketzula. Eta gero dau beste kategorixia esango zena grupos de edad kategorixia, eta horra azkenian da
edo zein apuntau aldan kategorixa bat. Orduan, bueno, diferentzia bakarra diferentzia bakarretako bat karreran da, pro aurrian urteten diala, oza, bi salida diferente diala. Eta hori, nik aukeri eukin eben, Ironmanian barrixe izan da, eta begoan ere helburuak errendimentua dala kontuan eukitea, apostu bat ez jakitea guran eben, pro kategoria baten nun egongo nintzen, zeintzuk izango ziren nire punto debilak esango gobena, baina hori, ikusitea benetan mundu mailan. Honenak diesen horreikin lehiatuta? Horreikin lehiatu, eta esatia, ikusi Mikel, hemen alzera ibilizu. Orduan, bai pasau zen, justo, urrian zen Hawaiiko Ironmana, Mallorcakua baino, bere lehenengo fetxe zen Mallorcako Ironmana baino aste bat lehen hau, eta suspendu ineben. Orduan, ara fan bizian profesional asko, Mallorcara fan zian. Eta horren beste ez maila igoin da. Maila igoin zen. Baina nik esan biharrean joder, igual atzeatxu hau ingot. Zan hemen, postu nintzen maila asko ongo zala, nik benetanan jasotia gure nebelako. Jasotia eta esatia, Bai, benetan atarako zeugelako erretratu reala nun zazen, ez? Hori da. Proekin batera joan, baina karo, erdixak, ero honenak Hawaien badaz ez dugu ezerritzen. Hori da. Orduan, nire lehenengo urtian, nire lehenengo urte honetan, asmo esan ikusten ninun nauen, zenbateraino o nun hobetu eta noraino alko zinan nahi hau, ideia bat ikia. Eta zentzuk izan diez ondorixuak, esate zabitzen guztionekin, eta jakinda 10 honenen artean sartu zitzela, goien hau zen idatzitzako artikuluan be, sailkapena sartu gauen, hain zuzen be, esanguratzua zalako, alemanak, danimarkarrak, belgak, australiarrak eta oinatiar bat tartian, 10 honenen artean. Bai. Bezain dut zuten ene bela, espero, ez dakit. Samar barruan egotia eta desente gutxokume konformoko nintzen. Egiz esan, sorpresa bat izan zen, aldeanetan bai denporia, eta gero horreon, eta bai, 9. Zer egiten dut zuela usuño gixau, postu bapeño, akaso marka horrek, ez da, 8-13? Ez dakit, jente asko izatea, ez dakit zerrekin geratu. Karreria behakin. Ez dakit, karreriakin eta aurpegixea emutiatik. 9 ninen, bai, azkeneko kilometrotan bate pasau noztan, baina eske burrukan ibili nintzen. Burrukan ibili nintzen, da ni uste nibil askoko gentiekin burrukan ibili nintzen eta horrek esperoen eben. Eta aitea neukan albuan, aitea da mauzenean karreria ikusten da, aitea bere paetik pasatik nintzen bakoitzen zen, Mikel zure bizitzako karreria egiten zabitz. Emun ze... Bai, izen be, askotan, hori be konstiente izatea horrena ondo dago, ez? Dana urten zala ondo, esan nahi dut, olakotan, 8 orduta pikuan momentu oro gozagar izatea, burruketan sartzia, beste batzutan, lortuko diezen baitza honak, baina beti gordetzen junda, ez? Beste kirolari batzun itzalian egonda hemen, hor dagua bota eta urten deixela gauziak urten behar dagoen lekutik, ez? Bai, baita 8 orduan momentu askotan esan duzu, deslago kagadia bota duten, jazta, karreria ja, baina eske holako distantzia hortuak karreretan sekretua hor dau. Ikuste zenean ja karreria bukatu da, esan duzu mundu, ja bukatu da, eske edozein gauza. Jakin inbida horreon, da egon, da egin da momentu esan duzu, baina bueltia muntxatoni, baina astu duzu ja, eta handi gutxia, berri esan duzu, Bai, gora bera askoko lasterketak izaten diezela, ez? Bereziki distantzia luzekuak. Kontuan euki, imaginau, igeriketa txar bat egin duzula, igeriketa ordutik berako lana da. Igeriketa txarra egin da, dau jente asko esango dela, eske gaizki garinen da, bai, baina eske 7 ordu gehiago dakotzu. Pentsau zen bat aldozun, minutu bat okerrago igartu zen duzu, 7 ordu bakotzu. Hori hobetzeko. Hori hobeketago, bueltia muteko, karreria ez dela bukatu hasiera, bizitako leheneko kilometrotan. Dana dela, ontsa gabitze berbetan, ez? 10 honenen artean, punta-puntan, profesionalekin batera, pro kategorixan bai behintzat. Hor, 10 honenen arteko jende hori profesionala da? Bai. Eta
hau irabazi. 10 honen artean egon izanak atiak zabaltzeko esperantzia emoten dutzu, ez dakit markak gerturatuko ete diezen. Zer suposatzen da Mallorcan lan hori egin izanak? Baina arte gauza gutxi. Baina arte gauza gutxi. Bueno, saio hau emitiruteko itxengo dugu ia inorre. A ber, gizan, ez. A ber, zaila da mundu hontatik bizializatia, batez be, triatloia ondiokan ez delako kirol bat, jente oso mediatikua, geota geixo bai, baina oso zaila da hontatik bizi izatea, gaina beste tema badau, eta normalena dela da, marka askok errendimenduko jentia topa egiten daue, baina paraleluan baita sare sozialetan eta aktibidade asko eukitea orduan dau jente asko nivel aldetik igual ez dela oso ona, baina sare sozialetan aktibidade asko dagoena, jarraitzaile asko, eta marka batek hori topa egiten dau. Eta zeuk triatloia bai, esaletasun moduan, baina bizi be hortatik bizi zara, baina internatzaile modura lan egin ja. Hori da. A ber, klaro dau, nivel hortan hileko ordu asko entrenau biozula, baina niri horrek ez toz, niri Mallorcan behatzigar nire jaten ez tozten muten. Hori da. Orduan, beste eso ez topa biozu, hile bukaeran, zenbakisek, O Mallorca afateko, Mallorca afateko nik pagau inbiarri zan eben. Hori da. Eta izen emateak ez dira enerkiak? Ez. Esan biharra pro kategorixan da apurtxua diferentia dela, baina pagau inbiarri zan eben, eta hango estantzia pagau inbiarri zan eben, eta orduan toileku batetik pagau bida. Dana dela pro kategorixan izana, emon izanak, kendu dutzu aukeria, Hawairako zailkatzeko izan leike, izen be, adintartetako kategorixan parte hartu bezeuen, indako lasterketa horrekin, txartela eukiko zeuke Hawairako edo? Bai, uste dute adintartekako adintartetanetako irabazliari, kuriosidadez behitu neben, eta ez dakit, berroin minutu inguru hola sartu notzan. Pentsaizu ez, zelako diferentzia da binor. Bada amets bat Hawain egotia? Ondiokan, zela ondiokan Ironman distantzian da, barrixan eizen, ondiokan eitxe eta jau. Arrori. Bai, hori da, ez daitzu, aneotia gurot. Eta klaro dakotena, saiaketia gura baldin bot, urten baten ara fatia lehenengo saiatuko nahizena da pro kategorixan fatia. Ikusten batu gero, horrela, helburu hori ez dela lortuko, igual ja saiatuko nintzen beste kategorixan faten, baina ez dakit. Pena, hain zuzen be, aste barruan alaxe iragarri geuen, Mikelekin batera, beste Mikel bat, Mikel Mujika kasu hontan Bergararra bera geurekin euki gauen, agenda kontuak tarteko gaur ezin izen da bertaratu, ura bai dau Hawairako zailkatuta, 2019an lortu zeuen zailkapen hori, eta aurten, lasterketa baten baino gehiotan, bisak ibilizarete egurrian, aurrealdeko postu horreitzan lehian egoteagatik burrukan da sanguratzua, ez? Baiaran, bi kirolarioi momentuan, aurre horrian ibiltzia. Bai, egizia esan baita, Mikelekin nik uste ni triatloian hasi nintzanetik askotan konsidurula. Igual maila gutxiko karreretan, baina esan beharra dau, Mikele oso maila altu dakola, eta urten behan kontra bai burruka behin baino gehiotan. Bai, zenbe Espainiako txapelketan, Bilbon, 10 honenen artean ibili zineten bisok lehian, 6. uste dut sartu zinela zeu, eta berabe hortzi uste dut, 8. edo sartu zen, bai. Eta horten abuztu hasieran be horre Valladolid inguruko karrera batan egon ginean, eta lehenengo eta bigarren ingen baita da, eta burruka inja, burruka inja. Ia bisok egunen baten kartzen zait egun, ona espada bintzat, goiena papelian edo elkarrizketa poli batein. Bukatzen joateko, datorren urteko helburuak honezkero zehaztuta, imaginatzen dut oporrak hartu gurako, oporrak ero, pixkat atzedena emun gorputzari, eta 2022ak zeitxura dauka, Mikel? Igual hasiraten helburu batzu neukan, baina igual Mallorcako ikusiak beste helburu batzuk planteau biako dira. Zeintzuk? Zorrotzauak igual? Bai. Bueno, zoritxarrez, zorionez, bai. Ez dakit, esan dako baina deskantza egin da nabil, eta ez togura zentraikia be, ez togura burua jaten aztei aurren gurtian zein goten, ze lehenengo karrera arte ondiokan 6 hilabete inguruko lana dau, orduan
bai gustatxate urtia nahiko karrerak eta helburuan nahiko zehaztuta aztea, buruan dako bai egiten doztalako eguneko motibazioi, baina bueno, diokan ikusiko. Labur, 30 segundo itxukutzut, seguramente gureko zulako zeini eskaini, ero zeini eskertu, zeu ibilizarelako hilabete guzti honetan lanian, baina atzian beste batzune laguntza behar egoten dalako, ez da? Bai, ez dakit, eskerketia guraldin batxat etxeku eri, momentu zai askotan, eurekin burruka asko inberri izan dutelako, albuan dauzen laguneri, idatzi egin oztainari, galdetu egin oztainari, eta ez dakit, azkenean kariño hori egunero emuten oztain horreri, esan behar, korrika Ironmanian da noianean momentu okerretan buruan inguruan dauzen horrek eta jakitia etxian jente asko eguela niri jarraiketan, ez dakit horrek distantzia, baina... Ailegetan da hori belazterketara. Bai, eta buruak askotan lan handixe egiten dau eta eskerketia inguruan dauzenei eta batez be etxeku eri. Mikel, mila esker gaur gaurera etortzearren,